musika talde bat esan behar banu, libe esanen nuke, erritmo pisutxuk, ahots fin, baina indar kontenitu batekin dijoan ahots oso sentikorra, eta niregan sortzen duen efektu gustatzen zait, ikutzen ditu tekla batzuk eta aiatzen naiz emozio batzuta, eta gomendatzen dut zuzenekoa baita ere. Nire bizitzako diskoa baliteke, neskako ezkorra nintzenen, zuzenekoa eta joaten hasi nintzenen, eramaten zitanen nire izpezarragoak eta oso 13-14 urteoikin, topatu nun talde bat ekon zen, eta salatzen dut diskoak, uste dut buelta pilarra eman ditola gure etxeko disko zeatan, eta baliteke horrek konektatu nabala igual zuzenekoakin, musikakin, eta hori esan beharra dauket nire historian parte delako. Mizen ausardiarik ez. Arrazoe askongatik, letra, musika, zuzenen nola den ez dakit. Hemen liben nahi gabe kantue aipatu nahi nuke. Zuzeneko bertsiorako moldaketa bat intzuen, eta zer esaten den, nola esaten den bada, eta moldaketa hortan, estribilloan da kanta badijoa horrola, eta gero iten nolako pausa bat, eta hor botatzen duen zea hori ez. Beldurren ertzenetatik egia sartzen ikusi eta beldurtzen zaituena hurbiltzen ikusi. Beldurrek eta barrure behide ulertzen duten zea bat da, horrei lotuta leheno aipatu duten ausardiarik zen letra baitare, eta gero bai aipatu nahi nituen Errepion taldea, Kantabriko bi ahizpedie, eta uste dut oso gaztetatik hasi ziren letrak eta egiten, eta die oso paisajista onak, ez dakit haitzen dituzonen beraien letrak kuadro baten sartuko bazine zela da, uste dut nahiko letra melankolikoak edo izaten ditue, eta gustatzen zait nola egiten ditu. Gero sozialki behide, Ozpinduk taldea aipatu nahiko nuke, modu ganberro baten, izioku askokin daula, baina punk hardcoreetik pixkoat ikendu kritika soziala, marmar musikatu bat, eta letra oso, realak eta aldi beren hori ez, biurrikeritik baitare badauka eta aipatu nahi dituzte. Etxera jo behar, Inigo Goldarazena baju jole aparta, ez dakit nola bizitzen duen musike, ze gaitasunek dauzken bajuei jotzeko, edozein estilotan, eta gero nola simplifikatzen duen eta nola gozatzen duen nota luze bakoitza. Inigo Goldarazena hori esan barra dauket, eta gero esan barra dauketen beste bada, bide lagun dauketen uste dut, gertuten dauketen pertsona dela, hainbeste musika sortzen duna, hainbeste musika taldeetan jotzen dituna instrumentu desberdinek, eta kantak nola sortzen dituen eta nola pentsatzen duen gustatzen zait. Orokorren leku itxik gustatzen zaizkit, zuloak baldin badio iluntasun pixkoatekin, eta gero baloratzen dut, egitarau kultural bat aurrea ematea, bakimen ze esfortzu suposatzen duen, Elizondoko txokotoa adibidez, aipatu barra dauket, eta bestetik Zubitako estalpeare esan beharra dut, egiten delako urtero saiakera, zonaldeko edozein musikariri, berea, edozein estilo dela ere, plazaratzeko aukera ematen delako. Formatoa itxin, eta gero kontzertu bat ikuste joten zanen rituala da baloratzen dutena, orduan joan aurretik egiten duzun oteorako leku hoik, ez dakit Gasteizaldea beti oso guztua joan izan duga, Gaztetxen eta Julia zen gustora egon duga. Leku ez oso handik gustatzen zaizkit, eta aforo betegi ez baldin badau ez dara, leku espazioa gustatzen zaitelako dantzatzeko eta gustora ikusteko ez naitelako egon. Orain dela urte batzuk, lankide batek konbentzituta edo Download Festivalera joan nintzen, ez da bat nire gustokoan formatoa festival baten talde bat ikustea, baina Tool ikusteko aukera izan nun. 40 gradu igual ginen zituen eunez, aiatu zen Toolen momentue, hola negoan, baina sentitu nun estraluzarrak etorri, hartzen zaitue, eramaten zaitue bere
zean, ontzin, ez dakit noaino, gravitatea zero intzen, eta gero uzten zaitue hor, eta gero kontzertuetatik atera autobuse hartu eta lanera izuzenen, aldatu gabe, berandu aiatu nintzen. Naiz gogoratzen, nahia oso gaztetxo batatik pagak entzen zitean gaizki portatzen nintzelako, eta nik aizpez hartxegoa bat ditot, eta bai etxera aiatu zien lehenbiziko zintek, sutagar eta urtzenak izan duzien, eta hori bai gogoratzen ditot, hola. Eta gero bai The Cranberriesen, eskatu ginunen disko reproduktorea Eguberritako, The Cranberriesen disko batekin etorri zen, begi eta daukena zekin nola izena don, eta bai diskorrek bueltasko manditore bai, hori bai. Repi honen azkeneko bi diskoak erosin nituen, Kantabriko bi aizpen proiektua da, hirukote modun, eta naizta uste duten diskoatan ez diela oso fidelak beraien zuzenekota, eta hori azkeneko diskoa.